Zertan ari zara, belarra azterta geldizu, ni lagunduko dizut. Zertan ari zarete, belarra ataratzen bainatzen du, ni lagunduko dizuet. Zertan ari zarete, belarrak azterta geldizu, ni lagunduko dizuet. Zertan ari zarete, belarra azterta geldizu, ni lagunduko dizuet. Zertan ari zarete, belarrak azterta geldizu, ni lagunduko Fuerte, Euler. Eta? Eta orain, heldu eskutik aber, eta gu zein mardeu? Txalo! Abertzuek nola, oso ondo, txalo!